Basoa eskuetan, ekin eta ekin, parrandan bizirauten, ongi dute jakin, baina azten badira berriz txindatekin, aritz etorriko da ur pistolarekin. Aritz etorriko da ur pistolarekin. Baina urarekin nork egingo du alde, topa egiten dute gainera debalde, izan ere urruñan sinisuta daude, ez dela San Ferminik kuskusturik gabe, ez dela San Ferminik kuskusturik gabe. Iruñari luzatuz, sarri begirada, gustora ibiltzen dira, ona eta ara. Zu ere urruñarra zara sustrai ara, baina ai bizitzera ona etorri zara, baina ai bizitzera ona etorri zara. Ni naiz antikuskustu, tipo humanoa, ez danamat bizitza. Beraz hartu ohi duzu, turista papera, ta gero hondartzara, loitzune aldera. Barkatu gu kritikan, aibagara sobera, bakarrik hartu dugu zirtzinen papera, bakarrik hartu dugu zirtzinen papera.